Euskaraldia bertan da. Ni Begoña Lola naiz, nire denda Baratz izena du. Eta, bueno, fruta eta nire produktu hoberena edo esango garrantzitsuena fruta da. Fruta eta verdura. Nik euskera erabiltzen den, nire euskera jaio nahi, euskalduna jaio naiz eta gehiena euskera erabiltzen dut. Denetatik daukat hemen, eta jendia badago saiatzen dana erdalduna edo gazteleraz asko egiten duna, edo gaztelerakoa dana, baina saiatzen naiz pixkat gauz sinpleak esaten, ez? Edo zer nahi dezun, edo eskerrik asko, edo zer gehiago, edo igual hitzak gelditzia dauzkenak edo, osea. Bere garaien etorri zitzaizkian baita ere udaletxetikan proposamena jartzeko kartelak, ze aurrena nik hasi nintzen presioa bakarrik jartzen. Eta proposamen haua etorri zitzaidan udaletxea, eta erabaki nun jartzea, ze gauz batzuk niri ere hitze zaizkit harrigarriak edo ez nengoen ohituta. Eta guain ja, erabat ibiltze ditut horiek. Eta jendiak harta, pixkat, askotan galdetzen dugu, hau, ze izena edo, zer da, eta bai. Esango nizuke, zemaitekin ezin dut erderaz, ez zaita erdera ezerra ateatzen. Jende euskaldunakin, ni dakitena euskeraz egiten duela eta horrekin inoiz ez zait erdera ateratzen. Bai, jende erdaldunakin ateratzen zaitela zemagaraitan lehenengo erdera. Baina txipa aldatzen dut eta hasten naiz. Gutxienez, egun onda hori bai, normalian bai. Ze jende gaztelerak egiten duna, umeakin gehiago saiatzen da edo lotza gutxillo ematen dio, ez daki zergatikan. Ze hemen askotan edo esan didate baita ere, ez dut ondo egiten eta moztu egiten naiz, ez? Zuzegi, askotan esan diet, ez?